bai. Ni Olkatzen dira Ibarza bat naz, Markin Xemendarra eta AEK-ko langileen ez. Molinaz Pedro Olabarria. Markinen, txasi orain jubilatuta nago, 72 urte daukaz, nire lana izen da irakasle. Gustora bizina ni herri honetan. Ni Anjauna, 22 urte daukaz eta Markina Xemendarra. Nahi Ibarza Balgizezuna naz eta 26 urte daukaz eta Markinarrena. Ni Jonena, 19 urte daukaz eta Markina Xemendarrena. Alde batetik identidadea, ez? Euskari gintzen gaitxu gu garena, Euskaldunek. Gero altxorra, ez guretzako bakarrik, baizik eta nik uste mundu guztiantzako, gitienez europearrentzako bai, altxor badala, eta gatazka. Ze euskara aurrera eruti asko gustatzen da, behar asko diogu, borroka asko. Euskara aldixe, Euskaldune eta Euskal Herrixe. Lehenengo etortatena da Euskal Herrixe, dela ere mugen. Gero etortat zaparkuntza lingustikoa, eta azkenik neure buru bekonde, neure nortasunan partizati edo neure nortasunan. Kulturi, komunikazioa eta historizia. Nire barruko hizkuntzia edo ama hizkuntzia. Herrixan parte itxe gaitxune, normalin batzeko, baina beste batzutan banatzeko goi. Herrixan parte danez papel garrantzitzu, ezineik euskerako Markina Xemenik imaginau. Komunikaziorako tresna bada. Markinen euskera asko erabiltzen da, jente asko erabiltzen dau, irakaskuntzako tresna ofiziala, udaletxin, osasunetxin. Erabilerien datuetan zentraukona batez be, eta datu orokorrei behitxute, 2021ko kale neurketen arabera, 180 ingurun da erabileri eta ezagutza bet hartu horretan edo mugitzen da. Gehien erabiltzen da bena, gaztiek die. Erabilerik berutzein dau, umiek hasi dielako geroz eta gutxi hau erabiltzen. Eta gero bestalde esango neuke hemen aipatzeko, ikan erabileri adibidez, ja gaztien artien oso gutxi entzuten da, zer esan ipez emakumezkoen artien, eta ez dakit, ez da herri moduen edo pertsona edo euskal moduen beka abizen alegin nahiko itzen ika hori berreskuratzeko edo indartzeko edo ez galtzeko. Ezinbestekua, izan bere arti behin jokatute gauzenez, eta arnazgun izan da, bai bitxantzeate Euskal Herri behire erreferenti badazela, lingustikoki, inertizia bat lortu digule erreferentzia hori mantendu eta beste eremu zabaltzeko eta laguntzeko. Lea artiga joazi modun ikusi harren ez da huesan nahi datuek oso onak dienik, ez? Konparazioetan beti dalako bat hobi haue, baina horrek ez da huesan nahi realidadi hona danik. Hemen Markinekin bardin, ez? Geroz eta une gitxe hau dielako euskaraz entzuten duguzenak euren artien. Esan lehike zer konsumitzen da ben, ez? Hizkuntza haundixek oso eskuragarri daukiez eta horre saltzen daben produktu eta hori dauzela kontsumitzen. Hori oazixoi arriskun ipintzen daben faktore batzuk badauezela, dizena gehien bat kanpoti datorren jentik euskeri ez jakitxi eta beste alde batetik bertako jentik jakinarren ez erabiltzi. Kanpoti datorren jentik dauken hizkuntzi euskerian gainetik ipintzen den hizkuntza bat izeneran, dakisenak ez erabiltzi horrek eraitzen dago, inaundi baten. Mehatxatute, baina liberien geure eskula mehatxo horri aurre egitxe. Oasi hori nik oraindik ere ikusten dut oasi lez, beste eskualde batzukin konparatuz, benetako oasia da, baina egia da, nik 20 urte neukezenetatik ona, euskararen erabilera gutxitxu egin da. Eta erabiltzen dugun euskara kutsatu egin dugu erderarekin. Dago gaz hori geroz da txikixau dela, eta hor da zegoen makatatzu datuek. Eta hori agazoi diferentia txikizenik. Oso indartzu, baina liberin mehatxatute, komunikabide eta kultura territorrek, erdera zine, eragin handixe duke gazte bizianak. Orduan, indartzu, baina algune posible bat zenik. Ondo, nik uste dut asko erabiltzen dela, gaztien artien euskeri, danak ikasten dala euskeraz, euskera dano dakize, bertuko gizen, kanpotarak izen, atzerritarak izen, euskeri asko erabiltzen da. Nik esango nuke, erabiltzen daben euskeri, erderazko makulu askorekin erabiltzen da. Umik askok erdera joten dabe eta beste askok euskera zeitzen dabena ez dabe zuzen eitzen. Baina gero nauztu ala kalidadi hobetzen juten da, zuzentasune
irabazten goiez, hori alde batetik kontzientzixi hartzen goiezelako, markinarri datzixi egotik laguntzen da belako bai horretan. Gauza hondirik ezinik esan, ze piskatu ginik atzarez, edade batzutako bintzat. Baina hemen igual gaztitatik aparte, erabilera horretak funde, bai gazte, bai heldu, bai ikusten da markinen, batez be gaztelerian eragin ondizio dagoela. Kantidadien nahitxe erainez, kalidadien igual bai hobetulikela edo kalidadien igual garrantzi gehitxua monak jarra. Momentuz daukegu zenbatu, 95% erabilerie edo erabiltzen da denak honek gaztiek ga edo die. Ikuste dut bajatzen jungo dela, kontuen hartute, gaur egun ja geroz eta gutxi hau euskera erabiltzen dabenak umiek die, ume horiek jungo di nausitzen eta nausitxuala erabilerie arriskori dau ez handitzeko. Esango neuke eremuan arabera dela, ze azken baten jarrera kontu data, leku desberdinetan oso jarrera desberdinetaz. Gogor aritzeko eta lan asko egiteko eremu bat dela. Gu mantendu behar dugu, gure bete beharren bat hori euskaldun lez, gure hizkuntza mantentzea da, gure hizkuntzarekin batera, gure nortasuna, kopuruetan jakitun gehiago gagozela, baina behar badegul erabiltzaile gehiago ez. Hor, borroka. Jotak eta ekin beharra. Hemen ingoten irakurket globalizazioan arire, hizkuntza, kultura, haundixen konkista bat, eta gutxien edo txikixenak desagertzeko joera bat dakarrela horrek. Baina horrekin batera teknologizape globalizazioan eskuti doiez. Geupa aprobetxagoen hori bardine, geure materizela, geure baliabide sortu, kalidadezkuek, eta horrek zabaldu. Hemen iguala aipatzekue jarri bidien baliabideek indarrak eta goguek euskerazko kalidadezko material bat sortzeko, benetan jentie erakarriko da bena, eta momentu honetan euskeraz ez dakizen jente bat ibe, gogu esartu aljakona, euskeraz, euskal kulturie, euskerie ikesteko edo eta konsumitzeko. Ondo esango neuke, baina markinen bizitxe hori zati erretza. Osgarri xelitzak euskerik etorkizun opare bat eukitxik, baina ez dakinik zelako uko dabe. Hori bai, beti be, euskeri ez da badakigu ja markinen xemenien zain euskal herri xeleko hizkuntza bakarra ez dara euskerie. Orduan, gainontzeko hizkuntza danekin batera harreman horretatu bat dukizko, etorkizun opare bat erotzete euskeri. Berba baten esan da, igual dramatiko izango na, baina ilune. Faktore asko edo puntu askotan sartu lehike, globalizazioa dela, bat besti. Foku ipiniko nuke gizarti hartzen doien jarrera egoista edo individualistetan. Bai bitxantzat beste puntu askotan bai, izatik feminismo, sozialismo eta narakun, baina bai bitxantzat euskeran bedoiela, nik eskubide dauke, baina bete biharrak ez dugu zela argi ikusten. Eta norbere eskubidien hartzien eskutete gazela eta eskudo horren babestien erabilera edo kalidade edo dananakue bitxitzen doiela edo bitxitzu inalena. Euskaldune azken baten, ni hori naz, nahia hori da, eta banitzako da sustrai bat, eta benetan arro nagoena naiz eta gero, zoritxarrez, azken baten zapaldu egaren nahi nien, nire oztopo uki. Euskaldun egiten galtuena euskara da, orduan, euskaldunok, euskara espadakigu da euskaldun errena gara, ez gara euskaldunak. Oso garrantzitsua da niretzako euskeri jakin, da ez bakari jakin eta erabili. Niretzako euskalduna izeti da euskeri jakitxiaz gain erabiltzi. Hizkuntzi eta kulturi alkarraz doi esenez, horrek asko baldintzatzen dau gure izakeri eta pentsakeri orduan identidadian parte handia dela esango nuke. Niretzako euskalduna izeti euskaraz berba itxan jakitxi da. Euskeriaz aldun dute egotide komuniketako. Liberin, pentsetako, nire identidadi, nire ama hizkuntzi da nire euskerie, nire pentsetako eta adierazteko moduen gaitxetako. Eta remanteko. Berba baten esateko nire zutabi. Nire izari mozte, nire pentsetako mozte, mundu ulertzeko erabat mozte, inguru bat mozte, eta aldi bardinen gure ustite bai. Azkenien euskeri zapaldute dauen eran eta euskerian ganako dauzan jarrera desegokio fobiko horrekin, identitate hori gizan marketa edo azaleratzen. Zuekekin, oin zuen txanda da. Badakizu ez da, zuek ezagutzen duzuen mundu hau, ekin enbida.
Hemen bako biherra dago.